ikutaraziz bidea. Azken orduan dezagun, seme nagusia baitan, eskuratu guretzako utzi zuen ondarea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Zenide maiteok gaur elizan, San Vicente eguna ospatzen dugu, diakonoa eta martiria. Bere bitartekaritza lagundurik, eskan zaio gure jangoikoari Eukaristionetan parte hartzea. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko algustidun beti erekoa, isurrezazu errukitzu geure bihotzera, zeure espiritua, eta maguzu gainezka maitasun bizia. Vicente Martiri Santuaren antzera, gorputzeko oinaze guztiak garaitzeko gai izan gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Hebrearrei egindako gutunetik, zenideok, Salemgo errege eta goi-goiko jainkoaren apaiz zen Melkisedek. Bidera atera zitzaion Abrahami, erregeak garaitu ondoren itzulbidetik zetorrela, eta bedeinkatu egin zuen. Abrahamek guduan harrapatutako guztiaren amarrenak eman zizkion. Alde batetik, Melkisedek izenak justizi errege esan nahi du, eta bestetik Salemgo errege zen, hau da, pake errege. Liburu Santuan ez da aipatzen haren aitarik, ez amarik, ez jatorririk, ez jaiotzarik, ez eriotzarik. Horrela, jainkoaren semearen antzeko egina, apaiz dirau betiko. Eta oraindik argiago da hori, baldin eta beste apaiz bat sortzen bada Melkisedek bezala. Hau da, ez giza jaiotzaren legez apaiz egina, baizik desegin egin ezin den biziaren indarrari esker. Izan ere, hau aitortzen du Liburu Santuak. Apaiz arazu Melkisedek bezala betiko. Jaunak esana. Apaiz arazu Melkisedek bezala betiko. Apaiz arazu Melkisedek bezala betiko. Ona jaunak nere jaunari esana. Eseri nere eskuinean, zure zaiak oinazpian jartzen dizkizudan bitartean. Apaiz arazu Melkisedek bezala betiko. Ziondik zabaltzen du jaunak zure errege makilaren aginpidea, mendera itzazu guduan etxaiak. Apaiz arazu Melkisedek bezala betiko. Zu nagusi garaipen egunean santutasun distiraz, gaztetasun igintza datorkizu egun sentiaren altzotik. Zin egina du jaunak eta ez da damutuko, apaiz arazu Melkisedek bezala betiko. Apaiz arazu Melkisedek bezala betiko. Aleluia, aleluia. Erreinuari buruzko berri ona, hotz egiten zuen Jesusek,
eta herrian gaiz guztiak sendatzen zituen. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus sinagogan sartu zen berriro. Bazenan gizon beso ihar bat. Zelatan zegozkion larun batean sendatzen ote zuen, zertan salatuko baitzebiltzan. Jesusek beso hilarrari esan zion jaiki eta zatoz ona erdira. Eta bestei esan zien, larun batez zer da zilegi, on egitea ala gaitz egitea, bizia salbatzea ala kentzea, haiek ordea isilik. Jesusek ingurukoei azerre begiraturik eta beraien zetakariaz mindurik esan zion gizonari, luzatu beso hori. Hark luzatu zuen eta sendatu egin zitzaion. Handik atera orduko, fariseuek eta Herodesen alderdikoek elkar hartu zuten Jesusen kontra, ura nola galduko. Jaunak esana? Ezkerra zuri jauna. Jesus badakigu guregana etorri dala, guk ondatutakoa ondo jartzea, ezta? Gu geure bizitzan pekatua sartu dugu, Jesus etortzen da, haragi egiten da, pekatu hori gugatik kentzeko eta gu jangoikoaren presentzian bizi ahal izateko. Eta pekatua badakigu zer dan, baino pekatu horren ondoriotako bat da, gizakia erdigunetik kentzea. Eta gizakiaren ordain horretan beste zerbait sartzea. Eta judutarrekin eharki ikusten dugu gizakia kentzen dugu eta jartzen dugu buru legea. Larun batean ez da zilegi zu beste bat sendatzea. Berdintzaigu zer duen, larun batean ez. Eta pentsatu dezakegu nolakoak dira judutarrak, Nolakoak dira judutarrak. Bai, eta hala izango zian. Baina ez dira gu baino txarro, Guk askotan elizara etortzen gea, jaunaren gorputza hartzen dugu, amendik ateratzen gera, eta segituan azten gera beste batekin, beste batin kontra hitz egiten. Eta hartuta dugu, jaunaren gorputza, baino hitzez hiltzen dugu geure zenide bat. Edo beste gauz bat esan, ezta? Etortzen gera elizara, eukaristiara, igandetan, gure kredoa errezatzen dugu, sinisten dut, hau eta hau eta hau eta hau, amendik erten eta lehengo elkarrizketean, esan, ez, infernurik ez da existitzen. Ikusten da zenolako inkoherentziz bizigean, ez da? Ikusten da zenolako hemen bizideuna nola ez dan iristen gure bihotzera. Eta hori zergatik, pekatuak baduelako beste ondoriotako bat. Ondoriotako hori da bihotza gogor egitea.
Horretxegatik askotan esan izen dugu, edo aitu izen dugu, la transformación del corazón de piedra al corazón de carne. Hori da, Oain aite santuek enziklika berria idatzi du, eta bihotzeko asuntotaz ari da. Eta hortaz hitz egiten du, de esa transformación de un corazón de piedra a un corazón de carne, humano, como el de Jesucristo, sintiente y dolorido por la humanidad, ¿no? Y eso es lo que hoy nos habla el Evangelio de hoy, que muchas veces ponemos en la cima de la creación o en la cima de nuestras vidas algo que no tiene por qué estar ahí. Lo decía ayer también, ¿no? Jesucristo una y otra vez va a poner al ser humano ahí, en el medio. Independientemente de cómo piense, de cómo sea, si está enfermo o no, si es bajo o es alto, si es de un color o es de otro color. Independientemente. Jesucristo, Dios Padre es hijo e hija de todos. Y nosotros, y eso se nota muy fácil en la vida de las personas, ¿no? Tenemos una sensibilidad sensiblorera, no sé cómo se dice, pero poco más o menos, a buen entendedor, pocas palabras le hacen falta, ¿no? Nos hiere todo nos hiere. Y eso es muy apenador, porque el que nos hieran tan fácilmente hace referencia a que acontecimientos de nuestra vida no los tenemos subsanados, no los tenemos trabajados y estamos perdiendo sangre ahí. Y por eso hoy también se les llama a los jóvenes la generación de cristal, pero yo lo abriría también a todos los que vivimos en esta época, porque a la mínima somos rotos, somos como esos vasos de sidra finos, que tan solo con una mirada un poco los rompes, ¿no? Y tenemos que ser esos vasos en donde tengan un cuerpo, que tengan cuerpo, porque muchas veces en la calle hace frío. Y en la calle hace frío hace referencia que nos van a venir tempestades muy grandes. A todos, nadie se libra de la cruz, Por lo tanto, si somos vasos tan frágiles, tan humanos, tan frágiles, que a la mirada ya somos heridos, vamos mal, Vamos mal. Vamos mal porque tenemos mucho trabajo todavía que hacernos en nosotros mismos y tenemos mucho que ofrecerle al Señor para que el Señor vaya sanando nuestro corazón. Porque eso denota de que no nos queremos ni a nosotros mismos y por lo tanto no podemos dejar que Dios nos quiera a nosotros. ¿Cómo nos va a querer? Piensan esas personas. ¿Cómo me va a querer Dios si yo no me quiero a mí mismo? Esa autoestima tan baja, ¿no? Que roza el subsuelo, ¿no? Pues hoy le pedimos al Señor que nos ayude en esto, que tengamos comprensión de que Dios nos ha pensado para que vivamos con Él, que Dios nos ha pensado para que no nos revolquemos en el fango, que Dios nos ha pensado no para que nos hieran tan fácil
y que Dios no nos ha pensado para que seamos tan sensibles, que a la mínima mirada nos rompemos. Pues hoy le pedimos al Señor que nos forje como se forja un buen cristal, en esa temperatura del amor, para que nadie nos pueda resquebrajar, sino que solo podamos transmitir ese amor que llevamos dentro, que proviene del Señor. Gabe eskatzen irakasten diogu Jesusei, egin dezezkiogun otoitz jangoikoari. Zure eliza zurrundua eta zarkituta gelditu gabe, espirituari erantzunez, etengabe eraberri dadin, ezka dezaiegun jaunari. Gurasoek seme alabei bizia emanen zezik, giza heldutasuna eta kristaun hortasuna lantzeko ezibidea ere eskaintzen jakin dezaten, ezka dezaiegun jaunari. Munduko agintari eta arduradunek, indarkeria eta armak bazterturik, herri guztientzat bakea, ongizatea eta bizikidetza zuzentasunaren bidetik bila dezaten, ezka dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakere lanak sortua. Hau xengo zaigu betiko zurenaren ogi. Bedeinkatu zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakere lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zurenaren edari. Bedeinkatu zu jauna, orain eta beti. Ideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna begionez geure eskaintzari, eta zagara ezazu zeure espirituaren indarrez, geuretza salbamen sakramentue gerta dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Kristori jarraituz, Vicente Martiri santuak, zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten digu zure miragarriak. Geure ahultasunean, zeure almena agertzen baituzu eta indartsu egiten indarri gabea. Zeure testigu izan dadin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik zeruko indar guztiekin, zeruan beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi horri, etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, Osana, Osana zeruko jenetan. Zeru lurrak beteri dauzka zure dizpirak. Osana, Osana, Osana zeruko jenetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, Osana zeruko jenetan. Santu zera bai jauna,
eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santo gardeuek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerela jauna, hau dugu berriana. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala, izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun Ozora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Eraberean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure horpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldu guztietan zure adizkide izan diren santuekan. Haiekin batean gorezetzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zarana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen diogun esker. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emagozu pakea gure gunotan zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zurinaren itxaropenea Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua. Hona hemen jangoikoaren bildotxa. Hona munduko pekatua kentzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, nien nahi Señor, meretxean sartzeko, baina sartu dizu bat eta sendatuko nahi.
Jainko gizon eginari, agur ospe honestena. Jesu Cristo erregeri, ezkerrotoiz maitasuna. Jesu Cristo erregeri, ezkerrotoiz maitasuna. Mundu guztiak bete dezala, Jesu Kristore legia. Mundu guztira heldu dadila, harek dakarren argia. Jainko gizon eginari, agur ospe honestena. Jesu Cristo erregeri, ezkerrotoiz maitasuna. Jesu Cristo erregeri, ezkerrotoiz maitasuna. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun zerutar janari honek, jauna, eman dezaigula indar espiritua. Espiritu horrek egin baitzuen San Bizente zeure zerbitzuan zintzo eta martiritzan garaile adoretsu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ohartxo bat, bihar arratzaldeko 8:00 Hemen parrokian eukiko dugu hitzaren inguruko otoitz txiki bat, bai? Ez da formakuntza, ez. Da otoitz giroan egingo dugu lekzio divinako ordubetetxoko otoitzaldi bat. Gaia izango da itxaropena. Elizbarrutitik eman digute gaia, eman dizkigute testuak, eta bihartik hasita ekainara, 15 egunetik behin gutxi gora bera, hemen parrokian eukiko deu zaio hori. Itxaropenaren inguruko otoitzaldi txiki bat. Mañana a las 8 de la tarde y con una asiduidad de 2 semanas, 15 días, tendremos aquí en la parroquia un encuentro sobre la palabra, con unos textos que la diócesis ha elegido. Trabajaremos el tema de la esperanza en 6 meses. Yo creo que será algo bonito, no es nada de formación, sino que es algo oracional. Desde los primeros padres de la Iglesia se lleva ejerciendo, y sobre todo en el monacato, la oración de la lección divina. Entonces son 5 pasos muy sencillos que vamos a hacer todos juntos aquí en la parroquia. Mañana empezaremos a las 8 de la tarde. Jauna zuekin. Eta bedenka zitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Susa
zure regina eguzkia bezain alaita txegina. Andre Xamurreta guztiz altxoa, zeine berraza aldare horretan, ta nola zabaltzen dozun basoetan, zeru kolorien usai gozoa, ta nola zabaltzen duzun basoetan, zeru kolorien usai gozoa, zeru kolorien usai gozoa. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.